Da horrexe agarra eskondu zen, errotan horre bizitzen, gau gara errotara ibilten. No joan da nahu, dozena bat urte edo, 10 urte edo, kindu zenean ara errotara joaten nintzen, aitegaz edo, amagaz edo, bat amategaz da. Dola itxe. Arto bat eroten? Arto eroten, bai, klaro, ze bat lehen no zerriatzen, arto bat da. Bazerritan zerriatzen zela. Arto eta garie? Gari bastante itezan. Bai, gari, por lo general, gari, hemen txe baserri, asko ikusten dute. Bai, gari, por lo general, saldu itezan. Bai, jateko hartoak, hemen parajonetan. En cambio, arratialdean ogi asko itetik. Bai, hemen parajonetan gari generalmente saldu itezan, edo oiluan tzapu bai, eta hola intxe. Gerrostean lehenan urteetan garieko iten afan handi hartu zen. Behartraoan bai, behartraoan itezen da, gero galtzue, itezen galtzu luzea, neguruko ganaduntza, horretazana.